hasiera emango diogu Andoniren hitzartzearekin eta egunak zer ematen duen, berriz ere mila esker etortzagatik eta plazer bat. Eskerrik asko Idoia. Bueno, eskerrik asko den etortzagatik. Hemen iaia gehienak ezagutzen gara eta batzuentzako ja urtean zehar ibili gara ideia hauekin bueltaka. Baina nik uste dut, bueno, ikastaro honetan ondo torriko zaigula ariketa sintetiko bat egiteko, bai bakoitza bere esparruan urte honetan bizi izan duena, nola bizi izan duen krisia, nola pentsatu duen, ze alternatibetan egondan parte hartzen, horren inguruko gogoetak, nik uste ikastaroan horretarako bide emango dugula. Pentsatu duguna da, eskargatzeko asko, nik egingo dut 20-30 minutuko hitzaldi labur bat, botako ditut galdera orokor batzuk, korapilo batzuk, batez ere pentsatu zurrengo mai inguruekin lotura eginez, eta 20-30 minutuko hitzaldi labur horren ostean, hola pista orokor batzuk botako ditudana, egingo duguna, saiatuko garen egiten da, ariketa, talde ariketa bat, eta gero deskantsura jungo gara. Orduan, hasteko, izenburuak, ez dakit izenburuarekin, apuntatu zinatenean, pixkat geratu zinaten, edo beldurtuta, edo kontzeptu batzuk agian, ez dira hain erabiliak, edo, igual esparru batzutan bai, baina ez guztietan, eta orduan nire hitzartzean nahi nun, hiru edo izenburuan agertzen diren, hiru kontzeptu horien arabera ardaztu. Eta ziren, burujabetza, krisiak eta sindemia. Eta azkenekoarekin hasiko naiz, ez? Zer den sindemia edo nola ulertzen dugun sindemia hori argipen bezala. Eta ia ez dela askotan entzuten terminoa, baina termino produktiboa da pandemiaren aurrean, gero beste gauza bada diskurtsorako edo erabilgarria den edo ez, hori beste eztabaida bat da, baina sindemia jartzen duen fasia batez ere pandemiaren jatorri sozialean. Jatorri soziala daukala, eta ideia berri bat jartzen du mai gainean, eta da, pandemia bat baino gehiago egoteak ez du esan nahi, pandemiak multiplikatzen direnik. Hau da, beste bat darazoa, pandemia desberdinak daude, ez bakarrik zoonosiak eragin duena, eta ez da gehikuntza efektu bat, baizik eta multiplikazio bat. Eta ja gaude beste zenatoki batean. Sindemiaren kontzeptuak hori adierazten du. Ja, efektuak, pandemien arteko efektuak, nahi baduzue zoonosiarena, eta badirudi ere hori urrengo hamarkadetan erregularki edo behintzat batzuek esaten dutenaren arabera gertatu daitekeela, baina ekologikoa, eta beste hainbat pandemia hor daude, gertatzen dena da, elkarren artean efektuak azeleratzen dira, eta ikutzen dituzten esparruetan kriston triskantzak eragiten dituela, ez? Orduan, ideia simplea da, ez? Erantzuna, sindemiari erantzuna ezin da bakarrik medikua izan, biomedikua izan, hor badaudelako beste esparru batzuk eragiten dutenak. Naiz eta igual batzutan urrun ikusten ditugu, baina hezkuntza, lana, lurraldearen faktorea, ekologia esan dudana, zaintza, nahi dituzun guztiak, elementu askoren uztarketen aurrean gaude, eta termino horiek, nolabait guzti horiek uztartzen ditu. Eta orduan, esaten duguna da, termino horiek erabiltzen dugunean, horren aurrean erantzuna ere, erantzunak ezin diola bakarrik alde bati erreparatu. Ez ekologikoari, ez nahi duzuenari. Eta beraz, hori da galdera, ez? Eta ikastaro honetan, lehenengo mai inguruan batez ere, ze krisi edo ze pandemia edo sindemia zein da bizi duguna, zeintzu dira kontuan hartu beharreko aldagaiak. Aldagai horiek nola eragiten dioten bata besteari. Nola erantzun behar dira horiek, ez? Eta gero, badago ere horri lotuta, agian ikastaroan fijatuko zinaten azkeneko partean, badago sindemia edo pandemiaren diskurtsoaren eta diskurtso eta iruditegiaren inguruko saiotxo bat. Eta gure ustez ere importantea da, pandemia garaian garatu direlako, erabiliko dut pandemia, sindemia, nahi dugun bezala, garatu direlako diskurtso iruditegi batzuk, naturalizatu dituztenak praktika batzuk, ez? Eta beraz, hori bihar egingo dugu, baina nolabait pixka lotura ematearen guztiari, ez? Nik zuzenan itzaldira joan da, nahi nuen nire itzaldiaren izenburuari erreparatu, hor badago, ezagit izan dudan, garaibaten elmugak, el dago parentesi artean, baina batez ere mugaren ideia dago, ez? Eta espreski hori aukeratu dut,
Batez ere horrek zera adierazten duen, eta nik uste dut gaurko garaia deskribitzeko kontzeptu importantea dela. Ze, gure garaia azken baten, azkeneko hamarkadak ideia batek zer zedarritzen badu ez daia proiektu eraldatzaileen artean, ez da inbeste helmuga edo helburu konpartitu bat konpartitu baten bilaketak hori ere bada, baina nolabait horren hori eraikitzeko zailtasunak ditugu eta porrot batetik bagatoz. Eta beraz, hori baino, nik uste mugaren kontzeptuak definitzen duela hobeto, gure garaia. Eta da ideia oso simple bat, gure bizitzak, gure mundua, planeta bera, gizartea, kolektiboak, lurraldeak, hizkuntzak, eskubideak, mugak dituztela. Eta beraz, nik uste garai honetako krisiek hori ideia hori indartu dutela, osea mugaren ideia. Eta hau neoliberalismoaren logikaren kontra, ez? Adibidez jarri dituan adibideak, adibidez planetak bere muga fisikoak erakusten ari ditu. Beraren biziraupen propia zalantzan dago. Bueno, pandemian ematen zaigu ere beste nolabai beste binomio bat, ez? Mugaren kontzeptua azaleratu duena eta horrek gatazka batzuk ekarri ditu. Adibidez, oraindik ere bizitzen ari garen askatasunaren eta osasunaren arteko, ez? Tentsio hori, ez? Batzutan osasuna edo kolektiboaren edo gizartearen osasunaren mesedetan ba murriztu behar ditugu, ez legeak esaten duelako, batzutan guk geuk murrizten ditugu gure eskubideak mugitzeko, beste jendearekin egoteko, eta beraz hor mugaren ideia agertzen da, ez? Eta askotan badirudi konservadorea dela, baina ez dakit justu Florenen liburua irakurri baldin baduzue neoliberalismoaren inguruan, hori da azpimarratzen den ideietako bat, ez? Azkenean neoliberalismoa da planteatzen duena mugarik gabeko bizitza bat izan dezakegula, nik egin dezakedala nahi dudana, bueno, ez dakit akordatzen zareten, bueno, hori ez da referentzia ona, baina nolabait mugarik gabeko mundu batean bizi garela eta hori ja argi geratu da ez dela horrela. Azkenean askatasuna kolektiboki ere pentsatu behar da, askatasunak bi alde ditu, nolabait bat bada positiboa da, bakoitzak bere buruarekin nolabait nahi duena egitea, baina gero talkan jartzen da ba besteekin bizi behar garenean. Eta beraz mugaren kontzeptuaren garrantzia, nik uste besteari oposatua, ez? Liberalismoa, darwinismo soziala, indartsuenak irabazten du, individuaren gorazarre etengabea kolektiboaren gainetik, ondasun materialen pilak eta maigabea, azkenan mugaren kontzeptua, nahiz eta igual ez izan oso erakargarria politikoki, nik uste definitzen duela gure garaia. Bueno, hori azteko, sindemia eta muga. Eta gero krisiaren ideia litzateke bigarren partea, ez? Eta hori da aztertuko duguna, batez ere lehenengo egunean. Nik aipatu nahi nituen krisiaren dimentsio edo temporalidade, ez dakit nola deitu, diferenteak. Askotan hitz egiten du krisi ekonomikoa, krisi politikoa, eta bilatzen diogo struktura politiko bati edo lurralde jakin bati. Baina badaude krisi desberdinak eta batzuk temporalitate oso luzea daukatenak. Eta lehenengoa, ez dakit nola deitu, nik deitu de, bueno, krisi filosofiko edo dimentsio historiko luzea duen krisi bat. Eta da nolabait, ba, gure hartan ulertzeko modernitate, postmodernitate terminotan gero azalduko dute, badakit hola hitz, batzutan potolak botatzen ditu dela, baina orain azaltzen naiz, pixkat, ze esan nahi duan honekin. Hemen bagaude nik uste ziklo historiko baten azken geltokian, nolabait, modernitatean, ja, aro modernoan, 17. mendea hasieran azten den arrazionalitate zientifiko bat, itxia, egiaren bilaketa, bueno, zientzia atzean indartsua, nolabait badago prozesu historiko bat non hori azten den eta hurrengo mendeetan badoan nolabait ez dakit, erlatibizatzen edo mozten, deseraikitzen, eta gaur bizi dugun prozesu historikoa da garai hartan sortu ziren egia eta ziurtasun guztien deseraikuntza bat, plano guztietan. Figatzen baldin bazarete, bueno, ez jarri daitezke mila adibide, bueno, oraintxe jarriko ditut, baina azkenean da egiaren bukaera esaten dena egia ulertuta zeintzu jainkotiar eta itxi batean, ez? Errebelazio jainkotiar bezala, hori bukatu da, edo horren aparretan bizi gara. Zalen ba, zeuden ziurtasun oso potoloiek, orain zientzietan, antropologian, politikan, etikan, generoan deseraikuntzan,
Hori guztia ez da azken urtetak, hori prozesu luze baten ondorioa da. Eta hori horri deitzen zaio postmodernitate azkenean, badela ziurtasun batzuen eraikuntza eta orain ba azken hamarkadetan egin dena da batez ere prozesu horiek nolabait gotortu dituzten logika kultural batzuk, materialak direnak eta eragiten dituztenak, ez, asimetriak errealitatean, ba horiek deseraikitzen ari gara azken hamarkadetan eta hor noski tentsioak sortu dira. Hor jarri daitezke, bueno, adibide batzuk, ez? Familia, nazioa, generoa, estatua, deseraikitze prozesuan daude azken hamarkadetan. Ez birrintze edo ez desagertze edo deseraikitze esan nahi dut, zalantzan jarri, berformulatu, berrantolatu, eta hor, tirabirak sortzen dira. Adibide bat jartzearen, bueno, oso etorriko naiz igual oso lurrera, baina ba, azkeneko trans hausia, ez? Hori bada argi eta garbi, genero sistema bitarraren defentsa sutsutik, nolabait, ziurtasun batetik, bueno, ez nuke esango ziurtasun gabe batera, baina nolabait horren berdefinizio batera eta horre reakzioak. Berdina nazioarekin, eta Euskal Herria niretzat adibide garbia da, ze Euskal Herria da, hor nolabait nazioaren iruditeria eta estrategiak garatu dituena eta gokitu dituena garai berrietara. Ez inguruko nazio estatuak, horiek oraindik modernitateko ziurtasun absolutoen gainean eraikita daudelako, baina Euskal Herria beharragatik edo bueno, nahi izan dugulako aire berrietara egokitu da. Berdina gertatzen da klasearen eztabaidarekin, nahitu zuen eztabaida jarri hor, eta gero noski badaude elementu asko bakoitzean desberdinak direnak eta eztabaida oso diferenteak eta luzeak beharko liratekenak horiek deskorapilatzeko. Baina nire ustez hor badago ziklo temporal luze bat horrela definitua, nolabait ba, modernitatetik, ero ziurtasunetatik pasatzen gara garai batera, ba, ziurgabetasun garai batera. Krisi horrez gain, noski badago ere, bueno, zibilizazio krisia ere deitzen zaiona. Eta hauek ez dira hola konpartimentu estankoak, eh? Baina, bueno, nolabait, nik itzalia erresteko eta ideia botatzeko txirikordatu egin bar dira, baina, bueno, hori oso zaila da, gero, porque hortik txirikordatzen duzun moduarekin egin dezakezu, bakoitzak egin dezake bere teoria eta bere zatiketa temporala. Hor badago, eta bilatzen baldin bagoaz eskerreko, bueno, eskerrak noiztik erabili duen zibilizazio krisia, nik uste irurogeigarren hamarkadatik hitz egiten ari garela, zibilizazio krisi batez. Eta etengabe ari gara, zibilizazio krisi bat dago, balioena, bueno, elementu berriak gehitu zaizkio orain, ez? Baina, bueno, funtsean nik uste gaur egungoa neoliberalismoaren krisia dela. Krisi globala da, krisi ekologikoa, geopolitikoa, hor badaude elementu berriak, teknologiak ere ekarri dituen aldaketak eta oraindik ere pertsibitzen ez ditugunak, ba, gizakia ulertzeko modura, etikara, hor kriston aldaketa bortitzak ere badatoz horrekin lotuta. Eta maila askotako krisi txirikordatze badago, ez? Hor badago gero orden globalaren aldaketa edo trantsizio bat, hegemoniaren aldaketa, bueno, hor aipatzen da China, ekonomia politiko globalaren zentru berria bilakatzen ari dela. Ba, azken finean, bueno, hortik aterata horretaz ere hitz egingo dute, ni baino gehiago dakitenek horretaz. Nik uste krisi hau da edo oinarri bat daukata da, neoliberalismoa da lehenengo aldiz, agian mundu mailan ideologia bezala lortu duna, ba, mundu mailan asentatzea. Eta gure garaian logika eta ekonomiko eta politiko hegemonikoa da, era bat, eta bueno, kapital finantziaria den jauneta jabe, eta dena kolonizatu nahian ari den. Hori ez da aurretik horrela inoiz gertatu, beste prozesu batzuetan, baina esan behar da ere hori maila batean krisian dagoela. Eta hori da, krisian dagoela esaten dugu, zibilizazio krisia esaten dugunean, nire ustez hori nahi dugulako esan, ez? Eta ekonomiaren eta razionalitate neoliberalaren nolabaiteko krisi bat ere badago, ero krisian jarri nahi dugu gutxienez, azkundearen krisi bat badago, oza, azkenean desregularizazioa, eskubide sozial eta politikoen galera, publikoaren privatizazioa, nolabait, prozesu baten krisi edo atzerakadan bagaude, askotan aipatzen den eskailera sozialaren bukaera, ba, ez, gorago, eskala sozialean, edo klase bezala, gorago junaitekenaren pertsepzioare
difuminatu da, merkatu autoerregulatzen denaren ideia hori nolabait ere, bueno, zalantzan ere jarri da, badiru oso kontrasankorra, saliberen esan dut mundu mailako hegemonia daukala, eta zalantzan jartzen ari dela, baina nik uste gaur egungo gatazka hori dela, eta gero jungo naiz buru jabetzara, zen nik uste hauek direla gaur egun talkan dauden bi eredu nagusiak mundu mailan, ez? Edo, bueno, besteari eredu oraindik deitzea oso ausarta da, baina nolabait eredu izan nahi duen ideia multzua. Eta, bueno, krisi honek baditu bestain bat ezaugarri, baina ez naiz luzatuko, bestela berandu bukatuko dut, eta gero ariketari eman nahi diogu pixka bat denbora. Ordua, bueno, sistema sostengatzen duen lan ez ordainduaren krisia baita ere, zalantza gabe. Eta pixkat, bueno, galdera bat da agian geroko, ez nola ezaugarritu behar dugu krisi hau. Zeintzuk dira aldagai garrantzitsuak, zeintzuk dira ez direnak hain determinanteak, zenbaterainoko indarra dauka, zenbaterainoko gure jendartean dago razionalitate neoliberal hau sartua. Bueno, hori zibilizazio krisiari dagokienez. Ta gero badaude, nolabait, bi eskala txiki edo gurera etorrita, eta eskala estatalera eta Euskal Herriera etorrita, ba ere krisia, eske dena da krisia. Baina egia da, badaudela, edo gutxienez hemen bizigaren herrialdean, bi estatutan zatituta, bi estatu horiek ere krisi sakonak bizitzen ari dirala. Krisi ekonomikoak zalantza gabe, baina krisi politiko-instituzionala eta soziala. Espainiar estatuan 78ko regimenaren krisia deitzen zaio, eta Frantziar estatuan ez dakit izenen bat baduen, baina hor ere zerbitzu publikoen privatizazioak eta eraizketak eta eskubideen murrizketa horrek ekarri zuen ere, izugarrizko erantzuna. Eta horrez gain, bi nazio estatu horiek ere badute, bueno, oraindik ere ez dute lortu nazio estatu bezala mundu mailan, 21. mendean, beren burua asentatzea eta txikimendu osoko bat bilatzea, ba, hien herritarrengan eta nazioengan. Eta hori nik uste, espimarratu barreko gauza bada, horren garaipena herriena eta jendearena delako. Herriak bizirik daudela sartu direla 21. mendean, neoliberalismo basati batekin, globalizazio basati batekin, tresna gabe, lehen gero hitze ingo dugu buru jabetza faltaz, edo tresna gutxirekin, tresnak bai, baina gutxi. Eta bizirik gaude, eta batzuetan, aurrera egiten dugu, eta beste batzuetan, atzera egiten dugu, edo eskala desberdinetan aurrera eta atzera egiten dugu. Nik uste, dimentsio guzti hauek maiganean jarri behar dira, konturatzeko, herri bezala, olako estenatoki baten aurrean, ez dela erresa, eta gauza batzuk balioan jarri behar direla. Eta Euskal Herrian ere, eta, bueno, honekin bukatuko dut krisiekin, baina Euskal Herria ere krisian dago, eta azken hamarkada behiratzea baino ez dago, eta segurazki hemen egongo diren ikastaro batzuei ere, egongo den izkera askotan izango da, bueno, berplanteatu behar da, hau krisian dago, esparru honetan honek agortu eginda ere du hau, eta nik uste, agian argizpiak ikusten ari gara, nik uste argizpiak ikusten ari garela, eta momentu baten ja, agian krisiaz hitz egiteari utzi beharko zaio, momentu baten, oraindik ere horretaz hitz egiten ari gara. Eta hau ere ziklo luze baten, eta hor bai nazten direla, nire ustez hau konplejoagoa da, modernitate, postmodernitate, eta Euskal Herrian beste maila batean eman da, ze modernitatean berandu sartu da, eta gaizki. Eta bai egon dela, nolabait iruditeri modernoari lotutako borroka ziklo luze bat, nahi edo nahi ez, zipriztindu duituna politiko, kultural, artistiko eta barra, zipritzen duna beste guztia, eta ziklo hori nolabait maila batean bukatzean, etorri da krisi bat, eta garai berrietara berregokitzeko estrategia eta pentsatzeko gogo berriak, lurraldeari dagokionez, nazioari dagokionez, lehen esan dudana, euskera, nahi duzun zera guztiak. Baina nik uste hor, ideia berriak bai ikusten ari garela, eta olako ikastaroak, eta egiten diren iniziatibak, eta azte guran egingo dena bastanen, eta bar, erakusten dute badagoela gutxienez, ezaugarritze bat, nik esan dudan guztiari erantzuteko, eta ondo ezaugarritzeko, eta gero, nolabait horri, alternatiba bat edo alternatiba batzuk. Eta horretan agian, gero sartuko gara, edo bihar. Eta krisiarekin bukatzeko, eta hau nahi nun ja, ariketara planteatu,
nahi nuen bueno, planteatu krisia bera, bueno, denok dakigun bezala, krisiak ez du berez aldaera, edo ez du esan nahi negatiborik. Berez adierazten duna da, aldaketa prozesu baten, bueno, trantsizioa, abagune bat dela, non badauden aukera batzuk eta arrisku batzuk, guri hainbeste gustatzen zaiguna, ez, aukerak eta arriskuak mai gainean jartzea, eta horren arabera erabakitza zer egin behar dugun. Baina nolabait bada, zaharra den zerbait atzean uzten den garaia, eta berri bat etortzen dena, ez apurketa maila batekin, baina ere ari batekin, ez? Ari batek ere jarraitzen du. Nik zalantza daukat, hainbeste erabili dudan krisiarekin, krisiaren kontzeptuaren gehiegizko erabilpena ere ezote dugun egiten, eta batzutan kontzeptu horren indarra, edo potentzialitate politikoa ere ezote den galtzen guztia krisian dagoela esaten dugulako. Eta beraz hor, lehenengo egunan egingo duguna, ez? Ezaugarritzea alik eta ondoen gure garaia. Ezaugarritzen duzunean, importantea da, ezaugarripen horri indarra emango dion, hori jendeak ulertuko dizun eta zurekin bat egingo duen kontzeptuak erabiltzea. Eta orduan nik, bueno, zalantza daukat, ez krisia, ez ote den ja bilakatu olako, bueno, leku komun bat, ez dela inbeste esplikazio politikoa, baizik eta, bueno, ustu egi dagoen kontzeptu bat eta potentzia politikoa galdu duena. Bueno, usten dut galdera irekian geroko, eta sartzen naiz itzaldiaren azken partera, eta behira, musaurreti bukatzen badut ongi. Batu ditut pixka sindemia eta mugaren kontzeptua, orain krisiarena, eta orain noski buru jabetzarena, azkenan ikastaro buru jabetzaren ingurukoa bada. Nik uste dut aurreko zera guztiaz, mai gainean jarrita, eta bakit jarri ditu da gauza asko agian lotu gabe, baina nabaria da azken hamarkadan gutxienez, guzti horri aurre egiteko pentsatu diren praktika eta diskursoen erdigunean buru jabetza egon dela. Bai hemen, Euskal Herrian, bai kanpoan, beste izen batzuekin, nahi baduzue, baina zentralidadea hartu du. Hau da, nagusitasun estrategiko hartu du kontzeptu honek, eta nik uste Euskal Herrian, momentu batean, ez dakit nor, baina asmatu zela, ez, kontzeptu honekin mugimendu eraldatzaietan ere, oza, mugimendu eraldatzai guztietan kontzeptu gakoa bilakatu dela, dena, gorputza ematen ari zaiona, baina gero aldi berean, noski, olako kontzeptu bat, borroka esparru bilakatzen da, ez, batzuetan, edo gehienetan finkatutako nazio estatuen nazionalismoa indartzeko, naturalizatzeko erabiltzen delako, eta askotan, bueno, internazionalismoan izenean, ez? Baina, bueno, hori beste gai bada. Nik uste gure garaian burujabetza herriek eta norbanakoek beren burua gobernatzeko gaitasuna eta boterea izatea, hori borroka zentrala bilakatu dela, kontzeptu zentrala bilakatu dela, eta are gehiago globalizazio neoliberalean, ez? Are gehiago pandemian ikusi da, bueno, besteak beste burujabetza entitate nagusietako bat, batzuk esaten zutenaren kontrara, oraindik estatua izaten jarraitzen duela. Hori agian gero beste zera batzutan aterako da. Hori gutxienez nire irakurketa edo gure irakurketa bat da, irakurketa bat egiten zela eskerretik, kosmopolita eta nolabait estatuen desintegrazioa ekarriko zuena, eta pandemiarekin ikusi duguna da, alderantzizkoa gertatu dela, naiz eta estatuaren botereak eta eskalak aldatu egin diren, eta hori Helenak ni baino asko hobeto azalduko du, baina nolabait, bueno, hori, tesi hori gezurtatua geratu da. Eta beraz, ja bukatzen noa, hasierara bultatuz, ez? Sindemia esan duan bezala, baldin bada elkarri lotuta dauden, pandemia desberdinen elkarketa eta ez bakarrik multiplikazioa, esponentzialki ja eragiten hasi den zera bat. Horren alternatiba, ba, nahi eta nahi ez, ere izan behar da, esponentzialki batzen diren borroka eta eremu desberdinen burujabetzan ardaztuta alternatiba bat. Batzuk egon daitezke, oza, diferentak egon daitezke, baina baten txapelapean. Eta elementu desberdinak txirikordatzen dituna, ez? Lurraldea, hizkuntza, elurra, zaintza, bueno, jarri nahi duzuen elementu guztiak. Horri erantzuteko, esan duan bezala, ezin dira bakarrik ertz batzuk hartu eta beste batzuk ez, eraginak ja batek besteari eta guztietan eragiten duelako. Hau nik uste hori, sindemearen ideia balion jartzeko, ba, burujabetzarena ere horrela pentsatu behar da. Burujabetzak, bai, parentesi artean,
pluralak eta baina ideia unibertsal hori nolabait ere balioan jarriz. Eta beraz hori da horrekin bukatzeko, ez? Bai landuko dugu baita ere noski burujabetza ez izateak zer eragin digun herri bezala pandemian. Eta hala ere ze praktikara eraman ditugun, izan ditugun tresnekin, hori ere balioan jarri behar da, eta ze praktika egin ahalko genituzken beste tresna batzuk izango bagenitu, ez? Bueno, eta horrekin bukatzeko beraz, sindemiaren ideia, krisiarena, ezaugarrituko duguna nik uste orain, pixka bat ariketaren bidez, eta burujabetzaren beharra, bueno, denok konpartitzen dugun ideia bada, baina lurrartzea eskatzen duna, ondo ezaugarritzea seriari garen erantzuten, eta gero ze praktika egiten ari garen, eta nola pentsatu aurrera begira praktikak, eta diskurtsoak, eta iruditegia gu garrantzi handia ematen diogun zerbait. Eta horrekin bukatzen dut, sarrera itzaldia.